Manifestazio hau aurkeztu burutu genuen prentzaurrekoan argi esan genuen. Gaur, ona, Euskal Preso Politiko Kolektibo konpartitutako azken reflexioarekin bat eginez, hitzetatik aratago doan lan agenda aldarrikatzea etorri gara. Elburu batekin preso ieslari eslari eta deportatu politikorik gabeko Euskal Herria erdietziko duen bide horria zehaztu dezagun. Haike acordar una hoja de ruta que definitivamente convierta a este país en un país sin represaliados ni represaliadas políticas. Eskarra bertzalea argi dauka? Gatazkaren ondorioak behin betikaro, betirako iztea beharrezkoa dugun herri zein herritar giza. Oraina eta etorkizun berria ireki nahi badugu ezinbestekoa da sufrimendu eta eriotsa iturri den kartzela politikoarekin amaitzea. Ezinbestekoa da. Horregatik ehuntzen ari diren harreman berriekin ematen ari diren mugimenduekin eta euskal preso, jeslari eta deportatu politikoen urratz eskuzabalekin batera konponbidearen ezigenzian kalea mantentzeko behar beharrezkoa da herri mobilizazioa. Eta Santaia giza, egungo beraien legearen aplikaziorako baldintza eta posizionamendu politikoak eskatzen dituztenen aurrean Tinko agertzeko dei ere egiten dugu. Euskal Herria merezi duen preso ieslari eta deportatu politiko hori gabeko etorkizuna. Ezin du santaiari konartu. Ezin du kalera irten behar dugu, beraiek kalera irten daitezen. Euskal Herria bihotzean, bada garaia, presoa kalera.